gainera, ez da? 15 urte lan, eta beraiek gustora batzuk erraten dute ez da gure garaia bukatu da, eta bertze zerbait egin nahi dugu. Beraiek eroso sentitzen dire taldearen larruan, ez da? Hori da, lagunak dira, taldekideak, egiten duten musika beraiei, beraiek asko sinisten dute egiten duten musika, eta gainera oso ondo errotuta daude oraindikan ere, alegia. Ez dute utzi oso leialak dira hauek beraien punk, rock edo rock and roll gogor horri beti ere eutxiz, atzegaldean ikusten duzuen hau beraien bideoklipa da, noize beraien lehenengo singela, eta bideoklipa oso bixi ikusten duzunez, taldea bera alako txerbaita, astebururako primera baino astelen baten ere fiskat espabilatzen duzu. Ostiralean aurkeztu zuten diskoa, ez? Artelekun, Donostian, hauek egiten dutenare arte bat baita, hainbeste urtetan, eta 1550 segundu entzun ditzakegu hori, punk rock edo rock and roll autentiko... 1550 segundo? Gutxu bera hori, 25 minutu inguru diskoa. Eta zergatik diozu 1550, alaxe duelako izena? Alaxe irauten du, alaxe izena du diskoak eta alaxe irauten du. Eta jarraitzaileen kontuen ere, artelekura urbildu ziren, betiko jarraitzaileak noski, talde bat hainbeste denbora dagoenen estenatokitan, lehengo jarraitzaileak eta oraingoak ere badatoz. Kontzertuak ematen hasiko dira azkenengo diska aurkezteko ez ditu, eta horren bideoan entzungo duzuen bezala, bai Euskal Herrian da Espainia ere kontzertu asko emandako dira hauek, baina hortxe txintxilik duten kontua da Europako birari hastea. Europan ere, musika balegia, beraiek eragin handia baitute Britania, Antonioetatik eta gogo badute, ilusio ere bai, eta esan behar da, baita ere talde honek ondo funtzionatzen duela beti ere leku txikitan. Ez da masa handiak mugitzen dituen talde horietako bat, baina nik uste dut besteak beste, ez ditzu, hortxe dagoela sekretua ikusi, lehenengo aldiz ematen zutela prentzaurrekoa edo, diskoaren aurkezpena, Donostian Artelekun, Nuevo Catecismo Católico. Eta beti ere leial zuen musikari, hard rockari, punkari, rock and roll autentiko batu. Nola mantentzen da hori? Nik uste sekretua dela, ez da lagun lan bidea. Osea, da, igual jendia nahiago du, adibidez, guri gustatzen zaizu, arrantzan, egitea, guri gustatzen zaigu hau egitea, eta egiten ditugu kontzertuak eta diskak eta saioak gure denbora librean. Azkenean nik uste sekretua hori dela, hainbeste urteko, ez lanbide bat bihurtzea musika. Orain dakagu pixka eta asignatura pendiente bezala Europako bira bat egitea, baina, asignatura pendiente, idaiako. Beti ere leial izan zareten musikari eta zeuen lurukari ere bai. Niretzat, irudia importantea da. Talde bat ikusterako niretzat importantea da. Ez da... esaten da, prestigioa. Bai, ez da beharrezkoena edo baina niretzat importantea da. Eta ja, abestiona baldin baditu eta gainera irudiona, nolako jarraitzailea dira, Donostiarrak? Donostian ez dakagu ez da besteko jarraitzailerik, badago jendia, baina, nadie fue profeta en su tierra, nola esaten du esaldi horrek hori. Bai egia da, hemendikan asko jodegula, eta igual jendea dago koketeraino uste da zeak izan daiteke ere bai ez, baina, publikoa leiala. Punka beti asoziatzen da krestakin, eskupitajos, o insulto batzuekin, o lo que sea, baina, ez dakit, nik uste zerbait gehiago badago. Zuk zeu, inoiz izan dituzu zeure logelan posterrik? Norbaiten, zeintzurena? Ramonesena, KCDC, no Catecismo, Jaros, The Misfits, talde asko, inkontable. Eta horrein ikan daula, saretean. Ja ganazkatu nahiz, baina horreta ditu. Naukazue Nuevo Catecismoaren diska berria, ja 550 segundo, gauten du 25 minutu, eta daude kanta gaineroak, melodikoagoak,
ikusi nahi badezute zer dagoen hemen barruan, etorri ikustera, eta pedea erosi, eta kamisetak, eta lana. Ederra, no, katezismo katoliko. Eta zeinen ongizu beti ematen dizkiazunez opariak, abare, Bueno, hau lehenago dizen hola, Hala. hartu zerbetzako. Mira, gaur eman iten diazu? Gaur eman Beti dizut. ditzen gara tirakazten gelditu zainez diskoarekin. Gaur Hau merezi zeinek duzu. azken, bai, azkenean beti niri ematen dizkiazu. Oso katoliko gaude hau. Bai, eskuzabala zara zu.